Otsoaren malurra. Ala bazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Bazan behin, Otso goseti bat. Bere etxetik irten zen, jatekoaren bila. Eta antxe zelai baten ardian aurkitu zuen behor bat. Antxe joan zen tentuz, behorraren gana. Eta parean jarrita esan zion, oraintxe bertan jango zaitut. Eta behorrak hori entzun zuenean, esan zion, bueno, ondo da, baina gauza bat kontatu behar dizut aurretik. Atzeko hankan, arantza bat daukat sartuta, eta horrekin batera jaten baldin banauzu, nordaki. Agian arantza ez tarrien trabatuko zaizu, eta gero, ia zer? Ondo da, oraintxe bertan kenduko dizut arantza, eta orduan bai, jango zaitut. Eta orduan Otsoa, behorraren atzera joan zen. Eta momentu hartan, behorrak hankaltxa eta dumba! Izugarrizko ostikoa eman zion Otsoari, eta antxe juntzan Otsoa dinbilidan bala. Eta bitartean behorrak ospa egin zuen bertatik. Eta antxe gelditu zen gure Otsoa, izugarrizko kolpea buruan zeukala, eta tripan zuloa eta zorriak jarraitzen zuen. Eta alaxe joan zen bidean aurrera eta aurrera. Eta errekaren ondoan txerri bat ikusi zuen. Bere 9 txerrikumeekin. Antxe zebiltzan errekaren ertzean jolas baten, antxe lokatzetan loietan txif eta txof eta txof eta txif. Eta Otsoak ikusi zuenean, beraien gara gerturatu eta esan zion, txerri, oraintxe bertan jango zaitut, zu eta zure 9 txerrikumeak. Baina, esan zuen txerri amak, horrela ezin gaituzu jan, begira, zikin-zikina gaude eta garbitu beharko gara ba aurretik. Ondo da, venga, azkar ibili. Eta zuk laguntzen badiguzu, ondo da, lagunduko dizut zure umetxuak garbitzen. Eta alaxe hasi zen Otsoa txerrikumeak garbitzen. Eta bitartean txerri ama atzetik joan, eta bere muturrarekin da! Bultza egin zion Otsoari. Eta antxe eraman zuen errekako urak Otsoa. Herriraino iritsi zen arte. Han aurkitu zuen herrian bertan Otsoak errekatik irtetzeko bide xidortxo bat. Eta busti eginda, buruan kolpea eta tripan ere oraindik zorria zituelarik, antxe aurrera jarraitu zuen. Eta non Elizaren onduan, antxe, ondoko zelaian, hauntz pila bat ikusi zituen. Eta zuzen joan zen Otsoa antxe, hauntzen ganat esan zien, hauntzak, bata bestearen atzetik jango zaituztet, oraintxe bertan. Esan zuten, zaude momentu batian, zaude. Gaur igandia da, eta gaur meza nagusia da. Aspaldian ez dugu meza kantaturik entzun, eta aurten oraingo honetan zure omenez kantatuko dugu, inoiz entzun den mezarik ederrena. Ondo da, baina azkar ibili, Eta nire omenez kantatuko duzue, bai, esan zuten hauntz guztiek. Eta hala, Otsoak utzi zien hauntz guztiei Elizara sartzen. Sartu ordukota, atea itxi zuten, eta antxe gelditu ziren hauntz guztiak. Eta Otsoa kanpoan jarri zuen belarria hola atearen ondoan, eta ez dakit oso ondo kantatzen ari ziren ere, besterik ez zuen entzuten Otsoak. Eta animatu zen bera ere, eta antxe hauntzekin batera esan zuen nik ere kantatuko dut nire omenez. Eta antxe kantuan hasi zen, eta herriko txakur gosetiek Otsoaren ulua entzun zutenean, guztiak kalez kale Elizaraino iritsi ziren. Eta antxe aurkitu zuten Otsoa Elizaren atariko atean, antxe, kieto, norbaiten zain. Eta alaxe, txakur goseti guztiak Otsoaren gana gerturatu, eta jauz, lauzatitan egin, eta Otsoa jan zuten. Bukaera hau behintzat, hola, gore bersioa maite duzuenok, zerbait suabeagoa nahi duzuenok kontatuko dizuet. Txakur goseti hoiek gerturatu zirela Otsoaren ulua entzun zutenean, eta Otsoak txakurra gerturatzen ikusi zituenean, ospa egin zuela. Bere buruko kolpe, bere tripa zorri, eta busti eginda.